Bueno, nitorri naiz gaur guezira, pixka bat nire esperientzia kontatzera, esperientzia pixkate historikoa edo historiaren aldetik, nola heldu naizen honaino, nola hasi nintzen eta pixkat esplikatu dut, nola hainbat edo zenbait aukera kontziente egiten duzunean, beste hainbeste edo aukera inkontziente gehiago egiten duzun, eta nola zure bidea markatzen duen, igual zuk momentu baten pentsatzen zenun gauza batek, ez? Nik pixkat esplikatu dut nola momentu baten esan ozenkin egon eta juntatu nintzen Lisabo dut edo bapeko jendearekin, eta gero nola jende horrekin bide huts sortu zen, eta pixkat nire burua horraino pixkat esplikatu dut nire jardunaren bidea, eta gero hortik, eta gehien bat, bai bide hutsetik eta bai sortzaile naizenetik, pixkat Euskal Herriko zenbait esparrutako egoerari eta zenbait esparru desberdinei buruz jardun dut gaurko hitzaldian, ez dakit, krisia, industria, profesionaltasuna, hainbat gauza, pixkat norberak irakurtzen dituen eta jasotzen dituen euskal kulturari buruzko zenbait iritzitatik, pixkat nirea osatu dut edo osatzen saiatu naiz. Gaur komentatu dugu pixka bat nire ibilbidea funtsean divulgazio mailan, ez? Pentsatzen baitut hizkuntza kultura dela, baina ezautu behar dela. Gure herrian gabetuak izan gara gure kulturaren ezagutzaz, oraindik euskal kurrikulun egin gabe dago, aplikatu gabe, arazo izaten segitzen du, irakasleek ez dute ezagutzen, orar, eta horren garrantzez hitz egin dugu. Funtsean, nik uste importantea dela batez ere gizartean behar ez den hizkuntza batekiko motivapena lantzeko. Funtsezkoa da. Hor ibilbide hortan nik egindako zenbait gauza aipatu ditugu, haien artean horipean, nola zeharrakasta izan duen, gainera hizkuntza desberdinetan ere, bide xume bat eskainiz gure hizkuntza, gure kultura, herriko kultura tradizionala ezagutzeko. Eta tradizioa kasu ez da beti aldatu gabe izan den zerbait, beti gonda aldatzen. Baina bederen zerk ekarri gaitu oneraino ezagutzea importantea da. Hori nik uste izugarri importantea da. Hor kokatzen da bukatu berri ditugun dokumentalak nun Euskararen historia kontatzen den. Uste baitut, oroar herriak dituen mitoak oso kaltegarria direla guretzat. Pentsatzea herri isolatu bat izan garela, hasteko ez da egia, eta bigarren ikuspegitik gainera, kentzen dio garrantzia hizkuntza bizirik mantentzeari. Ez mantendu baldin badugu bizirik izan da, nahikeria izan dugulakoz bizirik mantentzeko. Ez mendian isolatuta bizi izan garelako.